Gertuta baldin badago, ulertu behar dugu, neskata muti tropela, gure sexuen gainetik izaki bat dagoela. Gorantz goaz, altzatu besoa, bidean inoraztu gabe gure hizkuntzaren alde, eskola publikoaren alde, altzatu besoa, atera doa baina, gorantz goaz, bidean inoraztu gabe gure hizkuntzaren alde, eskola publikoaren alde, altzatu besoa. Ni Julian naiz, atezaina, hemengo atezaina. Ni Sonia naiz, Mendiako irakaslea naiz, aurrezkuntzakoa, eta bestaldetik ama naiz ere. Nire alaba daukat bigarren mailan hemen eskola honetan. Ni Veronika naiz, Mendia eskolako ama. Igazoleta naiz, IES Balmasedako zuzendaria eta tokatu zaigu eskola publikoaren jaia aurten egitea. Ni naiz Ana Iturbe, naiz hemengo irakaslea eta horretaz gain naiz ama, badaukat seme bat 9 urtekoa. Bi alabak dauzkat eskolan, eta hemen gaude igen lan egiten, Euskal Eskola Publikoaren jaiaren antolaketak egiteko. Gu bigarren batxilergoko ikasleak gara. Eta, aurten saiatu gara pixka bat festa hau antolatzen, ze guk bagara pixka eskola publikoaren alde gaudenok eta euskaren alde gaudenok, ez? Kaixo Estizemerino naiz, hemen ikasi nuen duela 10 urte. Ni bigarren batxilergoko ikaslea naiz, orain dela 2 urte etorri nintzen instituto honetara, Balmasedara, baina betidanik egon naiz eskola publikoan ikasten. Gaur egun atletikeko taldea jokalaria naiz. Etorri Balmasedara ekainaren batean. Eta orain, sartu barrura ezagutzera. Behar zaitu, zu behar duzun moduan. Eskola publikoa zegoen San Juanen Parantzan, eraikin polit bat, orain kulturetzea da. Hemen gaude duela 13 urte. Zaila da entzutea, baina baten batek ahaleginak egiten ditu ikasteko, eta hori polita da, ez? Gustatzen zaidalako hasi naiz ikasten, eta oso zaila da hemen herri erdalduna izanez, zaila da erabiltzea, baina gero eta gehiago entzuten da parketan eta leku guztietan. Gure ikasle badaukate nahiko euskara maila ona, baina gero kontua da erabiltzea kalean. Eta nik uste dut horretan ikusi behar dugu, pentsatu behar dugu, gure gaur egungo ikasleak izango dira etorkizuneko gurasoak, eta etorkizuneko guraso horiek nolabait beraien seme-alabei hitz egiten badiete euskeraz, azken finean bermatuko dugu elkartegi hau euskalduna izatea. Saiatzen gara gutxienez erabiltzen. Batzuk gara gurasoak eta euskaldunak. Eta nik uste dut prozesu hori egin dugula, pasatu gara nolabait euskaldun berriak izatetik, nolabait gure seme-alabak euskaldun zagoak izango dira. Eta nik uste dut hori eskualde honi begira oso importante bat. Nik uste dut eskualde honetan alde batetik bermatu behar dela eskola publikoa egotea leku guztietan, herri guztietan, eta ikusi dugu adibidez soportan ondino falta dela, soportan ez dagoelako lehen hezkuntzako eskola publikorik. Eta, bada nolabait bultzatzeko. Gure etorkizuna da eta nolabait euskara gure etorkizunerako nahiko erabilgarria izan daiteke hemen Euskal Herrian, eta sentimendu bat ere bada. Horrezatik ikasi dut betianik Euskal Eskola Publikoa. Zonalde guztiko gazteak hemen elkartu egiten dira, Karrantzatik Soduperaino. 400 bat ikasle ditugu, suposatzen dugu atorn urterako gehiago izango direla aurtengoak baino. Euskararik gabe, ere ez gara ino. Eskola
da aurre eta lehen hezkuntzakoa, 2 linea ditugu, guztira dira 250 ume, gutxi gora bera, eta, bueno, gero eta ume gehiago ditugu eskolan. Leku aldetik, eskola geratzen ari zaigu txikia, gero eta ume gehiago daude, baina ez daukagu tokirik umeak sartzeko. Baditugu talde batzuk A-eredukoak, egia esan apurka-apurka galtzen ari gara ereduak, ze gero eta ikasle gutxiago dator lehen hezkuntzatik A-ereduan eta orduan D-eredura bilakatzen ari gara. Badaukagu programa bat ikastetxe gehienetan normalkuntza programa deitzen dena, eta horri esker egia esan influentzia nabaritzen da ikastetxetan, dinamizatu egiten dute euskararen erabilpena. Nik uste dute hemen guraso aldetik aposto handia egin dute D-ereduaren alde, eta hori dela eta gero eta ikasle gehiago daukago D-ereduan, eta nik uste dut orain gure erronka izan behar dela pasatzea ezagutzetik erabilpenera. Azkenean, eskoletan geroz eta gehiago ikasten ari da, baina lagunen artean agian galtzen ari da, baina... Rebendikazio asko egin behar dugu bebai, Enkarterri alde dago ere apur bat baztertuta, hori dela eta guk ere egin behar dugu lana aurrera emateko eta euskera entzuteko. Saiatzen gara, oso saia da, baina gutxienez saiatu behar da. Herri erdalduna izan da beti, eta gero eta lan gehiago egiten da euskara erabiltzeko. Badirudi eskola publiko barnean ez dela egin behar inolako rebendikazio hori, baina ikusten dut ondino badagoela gauza asko egiteko. Orduan badela gauza biak, nolabait zehaztea, hori gurasok izan behar dugula aukera, edozein lekutan egonda gure seme-alabak matrikulatzeko sare publikoan. Niretzako ama bezala eskola publikoa da aukerarik onena, irakasle eta ama bezala. Niretzat izango da ni atezaina naizenez, eta giltza guztiak dauzkadanez San Pedro bezala, zabalduko ditut ate guztiak jende guztirako. Gorantz, goaz, gogo.